Enpresaren definizioari hurbiltzeko moduan gaude. Enpresa kosmos bat dela esan genezake, non instituzioek, merkatuak, legeek eta politikoek ezarritako araudiei jaramoneginez, elementu materialak, pertsonalak eta harremanetarakoak antolatzen diren. Ikus ditzagun enpresaren lau osagarriak eta euren adarrak. lehen da biziko osagarria enpresarioa dugu. Hau da, ekoizpen prozesuaren zuzendaria eta haren erantzukizuna duen pertsona edo pertsona taldea. Enpresarioak formula juridikoa aukeratu behar du enpresarentzat. Horretarako, gaur egun dauden sozietate mota guztiak aztertu beharko ditu eta bere helburuak bideratzeko egokiena aukeratu. enpresarioak bere enpresa proiektuaren gainean bideragarritasun azterketa sakona egin beharko du, merkatuaren ezaugarriak eta bere ekaiaren aukerak ezagutzeko. Azterketa horren arabera, bere jarduera enpresariala erabakiko du. Jarduera enpresariala erabaki duenean, proiektua eskuan duela baliabide material eta giza baliabideak antolatzeari ekingo dio. Lanak eta erantzunkizunak modu egokian banatzeak bere biziko garrantzia du enpresaren helburuak behar bezala betetzeko. <totipatik> enpresaren oinarrizko bigarren elementua giza faktorea da. Giza faktorea enpresaren barruan diarduten Eta euren lanagatik bizibidea ateratzen duten soldatapekoek osatzen dute. Enpresarioen eta langileen arteko harremanak lan kontratu bat medio arautzen dira. Lan kontratuaren arabera, langileak hainbat lan egingo ditu enpresarioaren zuzendaritzapean soldata baten truke. Aldi berean, lanpostua duen orok derrigorrez gizarte segurantzan eman behar du izena. Horrela, gizarte segurantzako bazkide bihurturik osasun laguntzaren eskubide dun bilakatzen da. Enpresaren <totipen> oinarrizko irugarren elementua ondasunak dira. Ondasunak dira, bai kapital finko bezala ezagutzen diren makineria, eraikuntzak eta horrelakoak, eta baita kapital mugikor bezala ezagutzen den dirua ere. Enpresarioak ekoiztu nahi duen ekaiaren arabera, baliabide material egokiak aukeratuko ditu, bere proiektua ahalik eta modurik oberenean aurrera ateratzeko. Enpresaren xedea egiten duen lanen truke irabaziak ateratzea da. ekaiak ekoizteko naiz banatzeko, enpresarioak finantzazioa beharko du. Finantzazioa enpresaren barruan lor dezake eta baita kanpoan ere. Enpresaren informazio guzti guztia kontabilitate liburuetan jasotzen da. Liburu hauek enpresarioaren termometroa direla esan dezakegu. Liburu horiei esker jakingo du une oro enpresaren egoera eta hori jakinez komeni zaizkion erabakiak hartua ahal izango ditu. Kontabilitatea berez ere gina burutzeko tresna kontablez baliatzen da. Horietako bat fakturazioa da. Fakturazioaren betekizuna errealitatea agertzea da. Errealitatea fakturetan, txekeetan, trukerako letreetan eta horrelakoetan agertzen da. Oinarrizko laugarren elementua bezeroekiko harremanak dira. Enpresa bezeroaren bizi da, hau da, merkatuaren Beraz, naita ez, merkatuarekiko harremanak enpresaren azterketa ekonomikoetan kontuan hartu behar dira. Enpresako marketing saila arduratzen da ekaien promozioaz. Bezeroaren ezaugarriak aztertu ondoren, plangintza orokor bat prestatuko du arengan eragiteko. Ekaiaren komertzializazioa eta banaketa derrigorrezkoak dira enpresak bizirik iraundezan. dezan. Kontsumitzailea zaintzeak bere biziko garrantzia du enpresarentzat. Konsumitzailerik gabe ezpailuke ezer egingo. Horregatik, kudeak eta komertziala zuzendaritzarekin parez pare behar du egon. Beraz, laburbilduz esan da, enpresa ondasunak edo zerbitzuak produzitzen dituen merkatal elkartea da. Enpresak merkatuko premiei erantzun nahi die, alaba da, ekonomia jarduera adina enpresa mota daude. Industria enpresak, garraio enpresak, zerbitzu enpresak eta abar. Oroar, lau osagarri nagusi ditu enpresak enpresarioa, giza faktorea, ondasunak eta bezeroak. Enpresarioak bezeroari behatzen dio eta haren beharren arabera eratzen du enpresa. Formula juridikorik egokiena aukeratuz, proiektuaren bideragarritasuna zehatzmehatz aztertuz eta plangintza aproposa antolatuz. Urrengo urratsa, ekoizpena burutzeko giza baliabideak bilatzea eta kontratatzea izango da. Jakinez, langile den orok gizarte segurantzan bazkideturik behar duela egon. Langilegoa ez ezik, baliabide materialak ere prest izan beharko ditugu ekoizten hasteko. Eta horiek eskuratu ahal izateko, plangintza finantzario zehatza eskatuko digute. Bestalde, gure enpresaren gora berri une oro izateko kontabilitateaz baliatuko gara. Eta kontabilitatea zuzen eramateko, fakturazioa behar bezala egitea ezinbestekoa da. Azkenik, gure ekaiaren etorkizunaren berri izateko, Naita ez, bezeroak zer nahiko lukeen merkatuan izatea aztertu beharko dugu eta ondoren bezeroaren ganaino moldez iristeko komertzializazio eta banaketa egitasmo sendo bezain egokia prestatu beharko dugu. Onaino, enpresaren ikuspegi orokorra. Urrengo kapituluetan eta banan-banan gaur ikusi ditugun atalak sakondu egingo ditugu, egoera praktikoen laguntzarekin. Beraz, urrengo arte.